indartzen ari zela ikusita eta azitzen ari zela ikusita, uste genuelako zegoela aukera oihartzun hori handitzeko ez, edo gaia mahai gainean jartzeko denak elkarrekin, era handiago batean ez, eta horri toki gehiago uzteko estenan edo jardun politiko ezberdinetan animalien aldeko aldarria ere sartu ahal izateko. Ez gara hutsetik sortu noski. Gu baina lehen eta egungoa baino askoz ere giro arrotzago batean bide egiten hasi zirenen lekuko hartu dugu. Eta mugimendua martxan jarri zuten horien lana aldarrikatu nahi dugu. Ezinbestekoa da, begirada atzera botatzea, nondik atozen ikasi eta nora joan nahi dugun zehazteko. Gure burua antiespezistatzat daukagu, hau da, espeziaren baitan diskriminazio injustuak ematen direla uste dugu, ez? Badagoela sistema zapaltzaile eta espezista bat, nun animaliak esplotatuak eta zapalduak diren gizakion onurarako, eta desoreka horrekin bukatzea da gure intentzioa eta honen alde komunikatzea. Orduan, badaude antiespezista konsideratzen diren 14 eragile inguru Euskal Herrian, eta guk beraiekin batera lan egin nahi dugu animalien askapena lortzeko, era erradikalean, abolizionistak gara, ez dugu animalien ongizatearen alde egiten, ez ditugu kaiola handiagoak nahi, baizik eta beraien zapalkuntzarekin errotik bukatu, eta zentzu honetan jarraitzen dugu lanean. Gu sortu ginenetik, beti eduki dugu argi borrokak transbertsala izan behar duela, badaudela sujetu eta gorputz zapaldu asko, eta zapalkuntza bere esan nahi osoan dela gaizki dagoena, orduan hau edozein sujetu edo agentera aplikatzen da. Zapalkuntza baten kontrako borrokak ezin duelako beste zapalkuntza bat justifikatu. Matxismoak, arrazakeriak, LGTBI fobiak, kapazitismoak, faxismoak ezin dute tokirik izan animalien askapenerako mugimenduan. Gure kasuan egia da, animalietan zentratzen garela lan egitekora garaian, ez? Bereziki hori daukagu helburutzat, ikusten dugulako biktima kopurua oso handia dela, arazoa izugarri handia dela, eta gainera gizartean agian gutxien hitz egiten den arazoa dela oraindik, eta horregatik foko hori, baina uste dugu borrokak ezin duela izan transbertsala izan gabe, iraultzailea behar du izan, eta horretarako beste zapalkuntza guztiak ere bukatu behar direla uste dugu, eta sistema iraultza oso bat beharrezkoa dela, eta ezinbestean denak hartu behar ditugula kontuan. Aurreko urtean taldea sortu genuenean, gure lehenengo materialetako bat, edo lehenengo sortu genuena Euskal Herriko hiltegien inguruko ikerketa izan zen. 11 hiltegi ikertu genituen aktivista ezberdinek, eta bertan pasatzen zena bai ikusentzuneko pieza batean, bai idatzirik zabaldu genuen, eta hor ateratzen zen datuetako bat, zifrak aipatzeagatik izan ziren urtero 1 milioi norbanako hiltzen direla hiltegietan bakarrik. Norbanako bakoitzari labana sartzen zaio eztarrian, odol ustu dadin. Horretarako, goitik bera zintzilikatu ohi dituzte, eta kate horretan jarraitzen diote hilketa prozesuari. Sorgortzean, ohikoa izaten da konortea ez galtzea. Ondorioz, egiten zaien guztia sentitzen dute oraindik. Animaliekin ez gera kontsumitzeko bakarrik harremantzen, askotan espezismoaz edo vegano izateaz ari garenean badirudi badaudela zapalkuntzaren forma konkretu batzuk, jateko, janzteko, dibertsiorako hitz egiten da askotan, azkenean animali horiek gauza askotarako erabiltzen dira, baina orokorrean badago botere harreman bat gure bizitza osora zabaltzen dena, eta ez ditugu animaliak ezertarako kontuan hartzen. Orduan, gu gatoz hitz egitea espezismoaz eta nola gure gizarteak ez, eta gizatasunak aman komunidan ditugun espazioek hartzen ditun, beste animaliak kontuan hartu gabe, eta hori da aldarrikatu nahi dugun. Azkenean, harreman horizontal bat garatu behar dugula eta animaliak beste perspektibatetik ikusten hasi. Talde komunikatibo bezala, ekintza zuzenean baina gehiago zentratu gara ekintza zuzena egiten duten taldeen istorioak kontatzen, ez? Guk badaukagu web orri eta blog bat, agenda bat, eta bertan mugimenduan gertatzen den guztia kontatzen dugu. Gainera, euskarazko materiala sortzen saiatzen gera, ikerketak egin ditugun moduan, orain beste ikerketa batekin martxan gaude, gehiago aurreratu ezin detena.
Oraintxe beste proiektu bat kaleratu berri dugu, dela animalien askapeneko Euskal Herriko mugimenduaren erreportaje bat egiten ari garela, talde guztiei edo talde desberdinei elkarrizketak egiten, ez, beraien historia kontatzeko, ze Euskal Herrian badaukagu egoera konkretu bat dela talde handi animalista batzuk egon ordez, badaudela eragile txiki asko, lokalean lan egiten dutenak eta berezitasun eta ezberdintasun oso politekin, ez? Orduan hori kontatzen saiatu gera eta gainera dokumental txiki bat edo kaleratuko dugu Euskal Herrian animalien askapenak duen historiarekin. Horretaz gain, antiespezistak elkar ezagutzeko, indartzeko eta mugimendua handitzen ari dela erakusteko ere, manifestazio antiespezista baterako deialdia egin genuen Bilbon aurreko urtean eta 500 pertsonatik gora bildu ginen. Orduan horrek ere indar handia eman zegun eta orain horri jarraituz Hernanin antiespezistontzako topaketa batzuk sortu ditugu, formakuntza lantzeko, elkar ezagutzeko eta denbora bat elkarrekin pasatzeko ere, ez? Orduan momentuz horiek izan dira egindako lanak. Konfesio txiki bat itearren edo, guk animalien askapenerako mugimendua ikusten genunean, bai ikusi dituguna dira kanpaina asko edo veganoak egiteko, ez? Eta azkenean eskaintzen ari zirena da, edo eskaintzen ari ginen diskurtsoa zen, arazo ezagutu baino lehen, ez? Animalien egoera hitz egin baino lehen, irten bidea kontatzen ari ginera eta gainera kontsumoarekin erlazionatua eta zer jan behar dezun eta zerrez, eta oso era pertsonalean, ez? Orduan gure sorreratik edo gure analisia izan da, mugimendu bat izateko, politikoak izateko, kolektibotasunean egin behar dela borroka hori. Gainera badaukagula hori egoera oso polit eta berezi bat Euskal Herrian, oso ezberdinak garen gure artean, eta orduan hori bultzatzeko nahiarekin hasi gara, ez? Lehenengo mugimendu hori sortzekoa, ongi konfiguratzekoa, analisi bat egitekoa, gure diskurtsoa lantzekoa eta hori dena sendotzekoa. Eta hortik aurrera, espero dugu lanean jarraituko dugula, kanpora begira, ez? Eta gainontzeko jendeak ere animaliak kontuan hartu ditzan. Aterpetuak da, aurreko urtean ere, taldearen sorrerarekin euskeratu genuen liburu antiespezista bat, hori lehenengo helburuen artean dagoenez euskerazko material antiespezista sortzea, ezinbesteko ikusten genuen euskerazko liburu bat egitea, eta ez dakit esan dezakegu, baina uste dugu lehenengo liburu antiespezista dela euskeraz, eta horretarako Tras los murosen argazki liburu hartu genuen, Refugiados izena duena gazteleraz, eta bertan Madrilgo santuario veganen bizi diren biztanleen istorioak kontatzen ditu, ez? Orduan, nola esplotazioetatik ateratzen diren animali ezberdinak bertan bizi diren, nola baduten jardun propioa, ez? Izaera propioa, eta batzuetan hori masa bat bezala ikusten ditugu, ez? Ardiak. Eta liburu hontan animaliek identifikatzen erakusten digute, ez? Nola badituzten beraien berezitasunak, eta hori erabaki genuen zabaltzea lehenik, eta noski euskerazko liburu antiespezista bat egin genuen aurreko urteko bukaeran, eta toki horrena hau kaleratzeko edo plazaratzeko Durangoko azoka zen, eta postutxo bat, autoekoizleen postuan tokitxo bat lortu genuen, eta bertan kaleratu genuen, eta oso pozik gaudez benetan oso crowdfunding baten bitartez kaleratu genuela, jende pila batek lagundu zigun, eta horri esker gero ere Durangon saltzea lortu genuen, antiespezismoaren agian alde polit bat erakustea, ez? Askotan animaliak sufritzen ikusten ditugu ikerketetan bezala, eta liburu honek justu kontrakoa kontatzen du, ez? Historia ezberdinak, nola zaintza dagoen aktivismoaren erdipuntuan ere, eta nola antiespezistok gainera beste mugimendutan borrokatzen dugun arren, ez, iraultzailea delako, gure borrokare bai, gure buruaz gain beste norbanako batzuetaz ardura hartzen dugun. Gure web horrian badago blog bat, elkarrizketa, artikulo eta albiste ezberdinak kontatzen dituena, astero saiatzen gara material berria igotzen, eta badaude oinarrian denak antiespezistek behintzat ezagutzen ditugun gai batzuk, nola animaliak zapaltzen diren eta esplotazioetan
violentzia hau konkretuki nola ematen den, ez? Horren inguruko reportajeak daude, baina baita ere daude mugimendu antiespezistan dauden pertsonen hainbat elkarrizketa, nola egiten duten, zergatik jarduten duten horrela. Gure esparrutik kanpo, ez? Edo guk orain arte daukagun diskurtsotik kanpo, nola beste diskurtso batzuk sortu diren pertsona arrazalizatuetatik, guri egiten dizkiguten kritika horiek ere biltzen saiatzen gara. Azkenean, transbertsalitateaz ari garenean ere, feminismoa eta antikapitalismoa aipatzen ditugun bezala, arrazakeria edo kapazitismoa ere badaude, ez? Orduan, pertsona horiei tokia ematen saiatzen gara, beraien bizipenak ere mugimenduan kontatu ahal izateko. Duela gutxi elkarrizketa bat egin zitzaion Amelia Tiganusi, dela prostituzioaren aurkako aktivista bat, ekintzaile bat, eta bere istorioa kontatu zigun. Berdin santutegi ezberdinetan lan egiten duten pertsonetatik, ez? Azkenean aktivistak gara denok, baina bizipen oso ezberdinak daukagu. Edo nola askotan gure diskurtsoa empatian, ez? Edo animaliekiko empatia hortan nola garatzen den edo nola deitzen diogun horri, eta agian pertsona autista ezberdinek diote horrek ezin duela erramienta izan, justizia kontua delako eta ez empatia kontua, eta emozio hauek ez ditugula denok berdin bizitzen. Orduan saiatzen gara perspektiba asko eta anitzak eukitzen, autokritika egiten, eta gure mugimenduaren barruan ere transbertsalidade hori aplikatzen. Gure material guztia eta bai aterpetuak liburua La tienda comprometidan eros daiteke, Bilbon eta online, gainera ere gure web horri edo sareetan, eta gero liburua Donostiko Kaxilda liburu dendan lortu daiteke, Oreretako Mikel Azulo elkartean, Gasteizen Zapateneon eta Bilbon Bohemian Lane anti liburu dendan, eta hori La tienda comprometidan, lehen esan detena. Azken finean esateko, hausnarketara gonbidatzen dutela edonor, azkenean animaliekin daukagun harremana goitik bera eraldatu beharko genukelako, animaliak ere sentitzeko gai direlako, eta horrek esan nahi du sentitzeko gai diren heinean interes batzuk dauzkatela, plazerra bilatzekoa edo sufrimendua ekiditekoa, beraz sujetu hauek ere beraien bizitza mantendu nahi dute, ahalik eta hoberen bizi nahi dute, eta gaur egun gu klabe bat gara hontan, egunerokotasunean zapaltzen ditugu, eta sistema zapaltzaile baten aurka baldin bagaude, edozein sujetu hartu behar da kontuan, animaliak baita ere. Horregatik beraien alde borrokan egiteko eskatzen diogu jendeari, norberak bere izaera aldatzekoa, bere jarduna aldatzekoa, baina gainera batu egin behar garela eta animaliak ere defendatzeko behar morala daukagula, sujetuak diren heinean, agenteak diren heinean, eta beraiek laguntzeko gaudela hemen, eta gizaki bezala hori dela egin dezakegun gutxieneko.